Venga ba, jarri dugu martxan, Entzuten zaizue, hor gero YouTubeen, entzun behar zaizue. Eia, igo dezagun tensio hau. Ea zer gertatu behar den. Hau zero bezala utzi dugu, eta hemen ez da pasatu ez ere. Hau igo behar dut. Eta, honen eredua usteagatik berriz marraztu behar dut, ia. Elektrodoa bi eta, peontana, hau lurrera, S, erraxa gulertzeko, dielektriko bat, G, eta D. Gune omikoa. Gune omikoan, ja, hasi gea sarrerako tensio hori handitzen. Hasi gena hemen, VG handitzen, edo hemengo tensioa VG hau handitzen. Handitzen badu pixka bat, hori bain txikiago baldin bada, hemen ez da gertatzen ez zire. Handitu behar du gaixo, urbildu behar nahi zu BTH eta hortxe, VTH pasatuta, hauxe gertatu behar da. Hemen tensio altu bat. Material honetan, 0 voltiotara lurrera konektatuta. Hemen bi material hauen artean kondensadore baten portaera izan behar dugu. Tensio altu bat, hemen eremu elektriko bat izan behar dugu. 0 voltiota, tensio altu bat, eta badago urmuga bat, threshold tensio bat, hauxe gertatu behar dena. Hemen P materiala. Hemen daude zulotxo pila bat. Atomo pila bat, igual, ate hori istazue igual, ez? Istazue, mesedez, ateri, bai. Bai, mesedez. Zulotxo pila bat, bolu uste dut zala. Baina, eremu elektriko bat jarri behar dugunez hemen, hau 0 delako eta hau tensio altu bat delako, material honetan gertatu behar da, eremu elektriko horren ondorioz, loturetan dauden elektroi batzuk, askatu behar dira. Eremu elektriko horrek, eman behar di energia, elektroiak askatzeko. Zeren hemen naizta zulo asko egon, elektroi asko ze gehiago daude, loturetan asko ze gehiago. Atomo pila bat daude, zulotxo bakoitzeko, milioika. Orduen lotura pila horietatik, honen ondorioz, askatu behar da elektroi bat, eta elektroi hori erakarrita sentitu behar da elektrodorrekin positiboa. Eta elektroiak berdeak gustan zaizkia, baina ez dauden ez, urdina jarriko ditut. Eta sentitu behar dita erakarrita tensio positibo horrekin, elektro horrekin, eta hasi behar da pilatzen hor. Gehiago jartzen baditot, begiratzazte zer ari den gertatzen. Horiek elektroiak dira, Urdina jarri ditut elektroiak. Zer ari den gertatzen. Loturetatik ateren elektroiek pilatu dira hor, eta geometria hau dela eta hemen. N material bat, elektroi pila batekin, elektroi aske pila batekin. Hemen beste bat, source, eta horien ondorioz, N motatako zerbait sortu zaigu hemen, naiz eta P materialako izan, hemen sortu zaigu bidexka bat material oso antzekoa, hemen bai elektroi pila bat, N antzeko bat, bien artean. Kanala, esaten zaionik, kanal bat sortu zaigu, bidetxo bat sortu zaigu, drainatzailea eta iturriaren artean. Pasatzen dugunean, hemendik. Orduen, hortik pasatuta, kanal bat sortu zaigu. Kanal bat. B eta S artean. A ber. Nik orain. Azte manez hemen tensio egotzen, orain intensitateak badauka pasabidea. Osea, lehen hemen gertatzen zena, nik asko hau igota, hemen PN juntura bat inbertsuan, baina orain, hemen sortu dute, hau inbertsuan jarraitzen dizaten, baina hemen bidetxu bat sortu da. Ordan, hau azten badut igotzen, hemendik intensitatea pasatzen hasi behar da. Hau, handiago egiten badut, elektroik gehiago izan behar ditut, eta kanala zabalagoa izan behar da. Handiago egiten badut, oraindik zabalagoa. Ordan, tensioa igota, hemen sortzen den kanalaren zabalera nabil kontrolatzen.
eta intensitatea pasatu daiteke. Hau handiagoa, erraxagoa. Hau txikiagoa, pasatzen da, baina kostatzen zaio gehiago. Hau da, erresistentzia gehiagorekin. Eta, kanal hontako erresistentzia horrek uzten diola pasatzen intensitateari, kanalaren erresistentzia hori, da proporzionala zabalera hori. Bueno, proporzio inbersoa. Zabalagoa, erresistentzia txikiagoa. Txikiagoa, erresistentzia handiagoa. Da, lineala, baina inbertsoa. Osea, erresistentzia hori, dauka zer ikusia, pasatzen dugunean, tensio pasatzen dugunean hemendik, osea, tensio horien arteko diferentzia, pasatzen dugunean TH hortatik, hau positiboa izan behar da, handiago baldin bada, erresistentzia txikiagoa, hau zabalago delako. Txikiago baldin bada, erresistentzia handiagoa. Eta da, erlazio lineala, nahiz eta inbersoa izan, bider betiko parametro geometrikoa. K. Baina ideia da hauxe, kanala zabalduala erresistentzia txikiagoa. Kanala horren erresistentzia txikiagoa. Eta zergatia hauxe, eremu elektriko honek erakartzen dituelako hor loturetatik askatzen diren elektroiak, eta bide bat sortzen delako. Orduen, demagun, igotzen degula VG pixkatxo bat hemendik. Hemen, VGS igotzen degula pixkatxo bat. Kanal medar bat izan behar dugu. Kanal medar bat badaukagu, erresistentzia altu bat. Erresistentzia altu bat, grafikoki, VD hasten bagea igotzen, hemen, erresistentzia altu horrek eragin behar du, malda txikiago bat. Hau gehiago onditzen badugu, hau handiago izan behar da, erresistentzia txikiagoa, zabalago delako, eta VD hasten bagea igotzen, intensitatea pasatu behar da, eta malda izan behar da, handiagoa erresistentzia txikiago delako. Orduen, egoera hauetan egon ginen. VGS txikia, VGS altua, kanala txikiagoa, kanala handiagoa, erresistentzia handiagoa, erresistentzia txikiagoa. Orduen, ID, hasten da igotzen, linealki, erresistentzia batean, erresistentzia bat delako. Ezaugarri horritan, kanalaren erresistentzia gabitza hauxe kalkulatzen, kanalan da ona. Intensitatearen bidea drainatzailetik onutza da. Beraz, erresistentzia osoa RDS ezaugarri horritan edo izango zen kanalan daukagun erresistentzia gehi bi N harriko eskorroien erresistentzia. Drainatzailearen erresistentzia gehi iturriarena. Gauza da hau handiago dela. Batez ere hau baino asko handiago. Batzen hau oso batuta dago eta oso txikia da. Hau oso txikia. Eta hau ere honekin konparatuta honek agintzen du. Baina, bueno, ideia bezala horreza xeutziko dugu. Gune ohmikoan hau gertatzen da. Gune ohmikoan kanala irekitzen dugu, eta VD hasten bagea pixkanaka igotzen, erresistentzia bezala portatzen da. Orain, azkeneko gunean, jarraitu behar dugu gehiago igotzen. Gehiago igotzen, zer pesatzen den. Orduan, hemen PN juntura inbertsoan. Hemen kanala, ideia orokorrak ikasterakoan. PN juntura inbertsoan, kanala, honegati. Baina arrazoia, zu rollo bada, Hau ikastea rollo bada. Politago dira ariketak eta baregitea, baina kultura general. Egun hauetako berriak ez dituzu entzun la crisis de los semiconductores berrietan eta azkeneko hilabetetan edo. Egon zan, joan zen urtean, la crisis de los semiconductores, fabrikatzaileak ezin aurkitu txipak egiteko materialak eta bar. Material hauek hauen falta izan zen. Kotxe elektrikoek eta arazoak izan zituzten. Ahaztetasun gunea. Bueno, eta hoia rollo handien hause. N plus, elektrodoak. Lurrera, S muturra, bi elektrikoa, elektrodoa, G, eta D. Berriz, VGS ja pasatu dugu umbral hori eta kanala daukagu. Ja nola jarri izan. Vale. Venga, VGS handitu dugu eta badaukagu hemen kanal bat. Demagun hauxe dela.
kanala. Hemen VD, hasi dugu pixkatxo bat igotzen. Zarduen, intensitatea hasten da pasatzen. Grafikan, ezkerrean gaude. VD, hasi dugu igotzen, eta ID, hasi da igotzen. Zeren hor badaukagu, kanalaren erresistentzia bat. RCH. Orain, jarraitu behar dut, gure grafikan, VD gehiago igotzen. VD gehiago igotzen. Tensio gehiago igotzen. Bi gauza. Hemen genuen kondensadore bat. Material bat eta elektrodo hori. Eremu elektriko bat. Genuen VG eta 0. Eremu elektrikoa VG eta 0 artean. Horren, begira, hemen VD haunditzen ari gara. Horren, hemen inguruan eremu elektrikoa ez da VG eta 0 artean. Baizik eta hau igo dugunez, tensio diferentzia txikiago da hemen. Hau igotzen gabitzen ez, hau tensio diferentzia txikiagoa da. Eta ez hori bakarrik. Ikustazue hau erresistentzia bat bezala, laborategiko erresistentzia bat bezala. Erresistentzia bati, hor zentimetro bateko erresistentzia bati, sartzen badiozue 10 voltio, hemen 10 eta hemen 0, nola uste duzu erortzen dela tensioa erresistentzia luzera horretan? Hemen 10 voltio eta hemen 0. Ez dira erortzen 10 voltioak erdiko puntu batean. Erortzen dira linealki. Izango ba genuen multimetro bat neurtzeko erresistentziaren puntu ezberdinetan. Hemen neurtuko genuke 10, claro, hemen 0, baina tartean 9 Osea, tensio erortzen da linealki erresistentzian. Hori dela eta, hemen genuen eremu elektriko hori sortuta G eta 0, VG eta 0 artean, nahiko altua zela, orain daukagu hemen tensio diferentzia txikiagoa. Eremu elektriko hori txikitu egin da. Eta, gure kanala, tensiontako, gure kanala, hau igotzeagatik, hasi zaigu medartzen. Honekin izan beharko genuke hau. Hau hasi gara igotzen, eta horrentxe esan dizuenagatik gure kanala hasi da medartzen. Eta horrela izan beharrean da, horrelaxe. Medarrago hemen, eta hemen jarraitzen du izaten, zabalera berdinarekin, zeren hau 0 voltio da, hau 0 da. Baina erresistentzia, hau igoteagatik, tensioa erortzen duelako lineala, kanala hasi da medartzen. Kanalaren estutzea gertatzen da. Hor gabiltza gune ohmikoa eta azetasunaren tartean. Kanala estutzen, edo estutzea. Kanalaren estutzea. Ez gaude, ez gune ohmikoan, ez azetasunean. Bakizu errealitatea ez dela ereduen bezain perfektua. Hor gaude, ereduak ez dute balio egoera hontako. Orduen orain, zer gertatu da? RCH ikus dugu zala zegoela erlazionatuta kanalaren zabalerarekin. Orain, geometrikoki kalkulatu dezakegu, eskau lineala izan behar da. Eta kanalaren ja honen batez besteko zabalera kalkulatzen badegu, hori egin behar duguna, kalkulatu dezakegu kanal hori zenbat medartu den, batez besteko balioa hartuta. Orduen, hemen dikonutza, erortzen baldin bada tensio bat, kanalaren tensioa VCH. Horrek dauka zirkusik zenbat medartu den. Eta VG-den batez besteko balioa kalkulatzen badegu orain, hau, baina egoera berri honetan, batez bestekoa, VGC medio, laranja, VGC medio. Kasu honetan, izan behar da. Genuen zabalera, zala VGS, honek jarritakoa, baina hau sartuta medartu denez, eta zenbat medartu da? Erortzen den tensio hori, batez besteko balioa eginda, geometrikoki zati bi. Zeren, zabalera izan behar da, hemengo erdikoa. Osea, kanala medartu zaigu, ken VCH, kanalaren tensioa, zati bi. Osea, hau igo dugu, badaukagu tensioa erorketa, geometrikoki lineala denez, kanala medartu zaigu, gutxi gora bera hori. Bueno, gutxi gora bera ez, geometrikoki hauxe. Osea, hau izan berko zen, baina hau igotzeagatik,
Ez dut zaigu hemendik, eta badirudi horrelaxe dela, medarrago. Orduen zer gertatu behar da. Zer gertatu behar da, erresistentzia horrekin. Kanalaren erresistentzia zan, hau, bat zatika eta diferentzia hau. Kasu honetan orain, hau medartu egin zaigu. Orduen, sartzen badugu hemen, hauxe, medartu behar zaigu. Bat zati, K, VGS. Ken VCH zati bi, ken VTH. Hau, horrelaxe daukazue, ogarretan. Esan ez. VD igotzen badegu, hau igotzen da, hau txikitzen da, eta hau erresistentzia hau igo egiten da. Gaula, letxe, osea, bageunden VDS edo VCH igotzen gabiltza, eta ID, eta bageunden linealki VD haundituta erresistentzia bat genuen. Baina hau, VD haundituta erresistentzia hau haunditu egin zaigu. Hori grafikoki da, haunditzea da malda txikiagoa izatea. Erresistentzia handiagoa, hau igotzeagatik, horrelaxe du. Haunditzen du malda txikiagoa. Bale. Bestalde. Hemetxe bat ditugu lotuta kanalen erresistentzia, kanalen tensioa, eta bestalde ere bai, hemendik pasatzen den intensitatea ID da. Eredu guztietan, hemendik onutza pasatzen denean intensitatea ID da. Eta kanalen erresistentzia gabitzala kalkulatzen hemen, VCH arabera, lotuta daude beraien artean ohm legearekin. Bale, oitotak ega bada. Gauza da, bi ekuazioak orain, beraien artean, egiten badugu konturen batzuk, lortu dezakegu erlazioa. ID eta VCH artekoa. ID eta VCH. Ze lotura dagoen, hemen daukagun tensio erorketa eta pasatzen ari den intensitatearekin. Orduen, bi hauek. Hor kontu batzuk egin da, ataratzen zaigu. Hor izan behar dugun, intensitatea. Egoera geometriko simple honetan, dago erlazionatuta. Kanalaren hortzen den tensioarekin, hor laxe. K, zati bi, bider bi, VGS ken VTH, barkatu, ken V kanal, bider V kanal, V channel. Bale. Hauek ez daude ikasi berri, hando jarri dudan, bai. Begira, VDS eta VCH ia grafika berdina da. Esan dizuet hau, VD igoala resistentzia txikiagoa. Eta begiratzazue, mendekotasuna ID eta VCH-erekin mendekotasuna berbi daukagu. Berbi eta negatiboa. Justo, hauxe jarraitzen du. Kuadratikoa eta murrizten. Eta erlazioa hauxe izango zen. Hurbilketa hauekin. Taren, badakizu zer egin behar dugun? Joder, grafika hau edo funtzio hau ditugunez, nahiko simpleak dira, berridura, kuadratikoa da. Haizte, hau noiz ailegatu behar da maksimora. Zen hau horrela baldin bada, horrela jarraituko zuen. Kanala bestaldera jarraitzeko aukera izango bazuen. Gauza, hor geratu behar dela, orduen kalkulatu dezagun intensitate hori hor, funtzioa dakigunez, egin dezagun honen derivatua, horren derivatua egin dezagun, horren derivatua, hemen bertan, egiten badugu funtzio honen derivatua, tensioaren arabera, iaia VDS dela, baina horretan kanalen tensioaren arabera, orduen hau egiten badu, hau geratu behar zaigu. Vale, VCH honekin. Hau aldagaia, hau konstante bezala, hau geratu behar zaigu, dagoen bezala. K, zati bi, bider, hoi dagoen bezala uste dut. Itxoine, ez kopiatu, ia gaizkin nagoilen, konen begiratuko dut. VGS ekin VTH. Ken, eta hau da, VCH berbi. Derivatua da, bi VCH. Bi VCH honekin baduala, orduen, ken, K, VCH. Hori izango zen derivatua. Eta honekin ere badua. Hori da derivatua. Eta nahi badegu kalkulatzea. Ze puntutan daukago maksimoa, hau egiten badegu zerora.
derivatuaren hoi 0 denen ikusi dezakegun ze balio daukagun, ze puntuan daukagun hori berdintzen badegu atera behar zaigu, ja, kaioan behar zaigu, zerarekin, hau honekin ere bai, eta VGS, ekin VTH, osea, VCH, bestaldera pasatzen badegu, da puntu honetan, daukagu intensitatearen ios erorketa hori eta maksimoa hortzi izan behar dugu. Bere duen baldintza. Justo, ke kasualidad. Spoiler. Egin dizute lehenago. Justu puntu horretan, izan behar dugu maksimoa, intensitatearen maksimoa. Ordene, hau baldintza bezala hartu ditugu eredutan. Naiz da, jode, guk kurbitu dugu horrelaxeko zuzen batekin, baina, bueno, hortxe geratzen da. Eta orain, puntu hau kalkulatuta, funtzioa izan da, kalkulatu dezagun, hau hemen sartzen badegu, kalkulatu dezagun, ze ide daukagun hemen. Eta hau sartzen baduzue honutza, eta kalkulatzen baduzue, atera behar zaizue, berbi. Osea, puntu maksimoan, intensitate hau daukagu. Bale? Zer rollo, barkatu. Ez daukazu hau ikasi beharrik, baina nik kontatu beharra neukan. Gertatzen den gauza guztiak lotuta ereduekin erabiltzen ditugun mendekotasun hau, baldintza hau, zergatia. Hala ere, orain hauxe gertatzen zaigu. Hemen, badakitu zer gertatu da erdiero alero honetan puntu honetan, puntu zehatz honetan, justu puntu masimo horretan. Hau hori jarri behar dut. Hemen, hauxe gertatu da. Bagabiltza, hau handitzen, hau laranja, osea, laranja izango zen egoera hau. Hau urdina, adibidez, urdinarekin genden horrela, laranjarekin horrela, eta horiarekin gertatu zaigu hauxe. Medartu zaigu justu maksimora horretza. Hoixe da gertatu zaiguna. Eta material bezala begira. N material bat, beste N bat, orain arte bidea genuen. Baina orain, bide hori moztu egin zaigu. Pasabiderik ez dago. Osa, egoera horretan, hemen dagoen erresistentzia, da, super handia. Ez dago pasabiderik, kanala desagertu da. Osa, sortu dugu kanal bat honekin, eta honekin berarekin desagertu egin da. Baina desagertu da, intensitateo pasatzen delako. Osea, erresistentzia infinito bat, intensitate batekin, intensitate iturri bada. Intensitate iturriak daukate intensitate bat, eta erresistentzia infinitoa. Hortik aurrera, orain jarraitzen badegu, hau igotzen, hemendik aurrera, hau ez da ia zer ez aldatzen. Hemen pixkatxo bat gixo medartzen da, baina ez da gehiago aldatzen. Osea, gehiago handitzen badegu, hau jarraitzen du izaten berdina. Ubedez handitzen badegu, hor ez da zer ez gertatzen. Intensitatea jarraitzen da mantentzen. Kontatu beharran dukan. Ulertu zaitazue. Horregatik, benetazko grafikak forma daukate. Horregatik, grafikak VDS izan behar dela kanalan sartzen ari garen tensioa gutxi gora bera, ID hauxe izan behar dira. Moztuta, azdara zori gabe, moztuta dagoenean pene juntura batek funtzionatzen du superondo. Hoi badakigu, laborategian ikusi genuen, eta berriz, hasten garenean VGS egiten badegu handiagoa, kanal txiki bat sortzen badegu, eta VDA hasten bagea, errestentzia bezala funtzionatzen nahi da. Baina VD horrek handitzen du ID, eragiten duela kanala medartzea, izena. Kanala estutzea, kontzeptu bezala, eta hau gertatzen denean esaten zaio pintxo. Hau gertatzen denean, honi esaten zaio pintxo.
VD handituta ID hasten da handitzen, kanala estutzen hasten da, kanala pintxof, gune omikoa, estutzen pintxof. Eta hortik dira, intentsitate iturri bat ezela. Kanala handiago egiten badugu, zabalagoa, eta VD hasten baga handitzen, intentsitate horre hasten da resistentzia medartzen, pintxof gertatu arte, eta tak. VGS handiago egiten badugu, medartzen, pintxof. Orduen hemen pintxof, hauetan pintxof. Eta hori gertatzen da baldintzaren kasuan, VGS berdin, bakatu. VGS berdintan gertatzen den puntua hori zita. Eta hemen pintxof, eta hemen estutzea. Eta hemen omikoa. Hemen omikoa, estutzea, pintxof, eta esetuta eta moztuta. Esetuta, hemen pintxof hauek. Hemen medartzen, edo flakatzen, edo estutzen. Herrien esaten dugu flakatzen, eta nik uste den gaizki zegoela, baina iztegian flakatzen ondo, flakatze, estutzen, eta hemen gune omikoa. Beraz, behinetazko grafikak hauexek izango ziren. Guk urbildu ditugu. Erresistentziekin onutzaino, eta gero horrela, baina hauexek izango zen egoera. Eta zergatia. Beste ezaugarri batzuk, eta bukatu behar dugu gai hau, MOSFET transistoraren gai hau bukatu behar dugu. Lau bost. Bera, MOSFET, MOSFET. Izena esan dizet, Metal Organic Semiconductor Field Effect Transistor. Metal Organic, dielektrikoa, semiconductor, Metal Organic Semiconductor, Field Effect Transistor. Hemen dago nire elektriko horren ondorioz gertatzen diren gauza guzti hauek horrexegatik. Metal Organic Semiconductor Field Effect Transistor. MOSFET beste ezaugarri batzuk. Garriak. Bat, bi, iru, palau. Bat, bi, eta iru. Eta lau, igual lau. Venga, lau. Bat. Elektronikan zuk egin integratu ditzakezu osagai pila bat. Eta gero igual, behar duzu diodo bat. Eta igual erraxago da. Egitea MOSFET transistoro bat, diodo bezala funtzionatu dezaketelako, zure prozesua erraxago delako MOSFET transistorak egiteko eta bat, eta diodo bezala erabiltzea. MOSFET diodo bezala. Begira, hemen txede daukagu, hau horrela xe konektatuta, hau onutza, honek onutza ere, horrela xe, beti bezala, PN juntura bat, beste PN juntura bat, zer gertatzen da orain? Begira, konektatzen badut, hau, tensio altu batera, mutur positibo batera, eta hau negatibo batera. Beste aplikazio batean, Link daukat hau, honi ez diot kasurik egin behar, hau konektatzen badute voltio batera eta hau 0 voltiotara. Hau, tensio positibora dauko konektatu, eta hau negatibora. Begira, intensitateak bidea aurkitu behar du, hemendik onutza. PN juntura bat, zuzenean daukagu. MOSFET transistore baten erdieroale estrukturanek funtzionatu dezake diodo bat bezala, iturria eta drainatzailearen artean polarizatzen badegu inbertsoan. Eta erabiltzen dira. Esan bezala igual integratzerakoan badituzuzuk sistema, zure sistemak hauek egiteko,
Eta diodo bat berdez duenean errazago da, hau erabiltzea diodo bezala, diodo bat egitea baino. Diodo bezala, ezaugarri bat, eta erabiltzen da. Eta orduan hau, horrela da. Hau diodo bada. Eta askotan ezaugarri horretan ere jartzen dute simbolo hori. Eta bere grafikak ere jartzen dituzte. Hau da. Diodo baten grafika zen VD, kasu honetan VSD. Eta horrela sortuko dira. Eta kasu honetan diodoaren ID da ISD. Iturritik atzailera ID, bakatu. Eta diodo baten erantzuna izan behar du. Gauza da, portaera hau jartzen baldin baditugu gure transistoraren VDS eta ID dela IDS, erantzun hau MOSFET transistoraren grafikan izango zen VDS da, VSD da, VDS alderantziz negatiba hauxe. Eta ISD da honen negatiba erantzuna hauxe izango zen. Beraz, MOSFET transistora baten kurba ezaugarri guztiak, izango ziren hemen ikusi ditugun horiek, gehi diodo portaera polarizatzen badugu inbertsuan. Bigarren ezaugarria. Temperaturarekin, temperatura iguala, RDS igotzen da, horren ondorioz, ID, VDS, 25 gradotan erantzun hau baldin badaukagu, egun da 25 gradotan, RDS handitzen denez, malda izan behar dugu txikiagoa, malda txikiagoa, eta erantzuna horrela izan behar da. Hau handitzen da, erantzuna hauxe da, eta intensitatea murriztu egiten da. Honen ondorio oso garrantzitsua potentzia aplikazioetan hauxe da. Nahiko bagendu intensitate potolo baten pasabidea kontrolatzea, eta ez daukagu MOSFET transistore bat jasaten ditzakela intensitate hori, jarri ditzakegu bi paraleloan. Bat, eta bi. Bi paraleloan. Intensitatea banatu behar da bietan, hasieran. Suposatu dezagun, parametro ezberdinak dituztela, hau hasten dela intensitate handiago batekin hau baino. Intensitate handiago bat, berotu behar da gehiago. Baina berotzagatik, temperatura horrek eragin behar du intensitatea murriztea. Orduan, naiz da intensitatea handitu, temperaturak eragiten du intensitate hori murriztea. Orduan, oreka batera ilegatu behar gea, hemendik datorren intensitate potolo hori bietan banatzeko. Honen ondorioz. Tontakia bat dirudi, baina BJT transistoretan alderantziz gertatzen zen. Paraleloan jartzen baldin baditugu bi BJT, hau kontrolatzeko. Batetik hasten bada intensitate gaixo, berotu behar da gehiago. Gehiago berotzen denean, intensitate gehiago onartzen du, gehiago pasatu behar zaio, eta intensitate guztia hemen dira behar da, eta behar zaigu. Osea, bi behar genituen intensitate bakar hori ez jasateko. Pues, BJT transistoretan hau alderantziz gertatzen denez, ezin dira jarri paraleloan. MOSFET transistoreak bai, honengatik. Intensitate handitzen bada, temperaturak eragiten du, ez handitzea edo ez murriztea, eta oreka batera ilegatzen gea, banatzeko intensitatea. Duen hortarako oso ona. Potentzia aplikazioetan, konfigurazio paralelo hauek erabili ditzakegu kontrolatzeko. Vale, beste ezaugarri bat, edo ezaugarri bezala bildu dizkizuet. BJT transistoreak
bere lehengusu inbertsoa zuenez, PNP transistorea, hemen ere PMOS transistoreak badaude, funtzionatzen dutela, ez dakit, tensio guzti alderantziz, ideia da berdina, baina kasu hauetan simboloa berdina, baina intensitatea barrura. S muturra goia, D azpian, hobeto xulertzeko G hemen, intensitatea horrela esetorri behar da, baldintzak orain, VGS beharrean intensitatea horrela datorren ez du BSG, hau lurrera konektatu beharrean VSZ-era, funtzionatzen dute igual, baina polarizazio ezberdinekin. Erdiero alegitura, pues, pensatzazue dela alderantzizkoa. N gorputza, P dopatutako iturria, konektatuta ontza, eta hemen, drainatzailean, drainatzailea. Eta G muturra. PMOS transistorea ez dugu gehiago ikusi behar, baina kompatibleak izango ziren aplikazio batzutan. Tensio edo logika digital inbertsoekin gabiltza baldin gabiltza, edo baliagarriak izan daitezke. Nahi badugu zerbait aktibatu zero denean eta desaktibatu maila altua dugunean, holako gauzak. Gero atal edo gai digitalean ere ikusiko dugu. Eta azkeneko ezaugarria. Eta ziurrenik ja isiltzen naiz. Azkeneko ezaugarri bezala bildu dizkizu, laugarren aplikazioak edo bai, MOSFET eta BJTak. Zertan erabiltzen dira gehiago? MOSFET transistoreak erabiltzen dira asko, zuen mugikorreko prozesagailuak egiteko, binjoika MOSFET transistoreak erabiltzen dituzte. Ez dira BJT transistoreak, MOSFET transistoreak dira. Ezaugarri nagusia da, hoxe. Ez funtzionatzeko, hemen tensio bat jartzen dugu, baina intensitaterik ez da pasatzen. Horrek esan nahi du oso potentzia gutxi erabili dezakegula mozteko eta gune omikoan sartzeko. Ez dago intensitaterik, tensioa bakarrik. Intensitatitxo bat baldin badago hemen, ez? Hau kargatzen delako, oso txikia. Eta bakarrik aldaketetan. Beraz, aldertatik, aldaketetan oso potentzia gutxi gastatzen dutenez, prozesagailuak bertuten aldaketa azkarroietan, eta integratzeko ere oso nabira. Orden, aplikazio digitaletan. Chip eta ate digitalak egiteko. Digitalak. Eta baita ere potentzia aplikazioetan. Batez ere honegatik. Potentzia aplikazioetan paraleloan erabilia daitezkelako eta bikoiztu bere kapazitatea. Eta zorregatik bakarrik ere. Zer hauek ere kontrolatzeko potentzia gutxi behar dugulako, hemen tensioekin gabiltza kontrolatzen eta ez intensitatearekin. Beraz, potentzia gutxi ere behar da. Konparatuta, BJT transistorekin, intensitatea behar dutela diodori polarizatzeko. Base, igorle diodori polarizatzeko. Eta BJT transistoreak, hauek superonak, erakutsi nintzen amplifikazio aplikazio horretan. Oso gutxi ikusi genuen, baina tensio operazionala hauekin egiten da, hauekin ere bai, baina amplifikazioan eta potentzian ere bai, baina potentzia bajuagoko aplikazioetan. Zeren potentzia askotan baseko intensitateare oso altoa izan zen, eta ez dira oso eraginkorrak, potentzia bajukoak. Gauza da, hauek NPN struktura hortatik intensitatea IC azalera guztietatik pasatzen da, alde hortatik eraginkorragoak dira, ziren hemen ID pasatzen da, ez da pasatzen gorputz guztietatik, hemendik pasatzen da. Eta orduene, material berdinerako eraginkorragoak dira intensitate bat pasatzerakoan. Dena erabiltzen dutelako BJT transistoreak eta hauek zati bat. Bos minuto. Bakarrik bi ariketa, ikusteko ezaugarri horretan nola ematen diren gauza hauek. Transistore bezala ariketetan ikusi dezakegu
Ikusi MOSFET transistorea nola dagoen zirkuito honetan, edo ja zuzenean joan egoera praktiko batera. Begiratzen zuen, nola ematen dituzten ezaugarri horritan aplikazio zehatz batentzat datuak fabrikatzaileak. Animo. Zer gehiago behar da, eman diot honi ez? Pues vaya. Eman diot ez? Bueno, pues nahi bauzu, ariketetan 6. horrian, hor badago. Berogailu erresistentzia bat kontrolatuta MOSFET transistore batekin, etengailu bezalako aplikazioak egiten, 300 voltiokin elikatuta. Beraz, intensitatea izan behar da gutxi gora, pues 10 amper edo 10 amper inguru. Eta esaten digute aukeratu transistore bat. Eta ezaugarri horrietan, ematen digute RDS on baldintza batzuetan. VGS denean 10 voltio eta ID denean 10, RDS 0,26 ohmio. Ze txikiak, Kasu honetan, VGS esaten digute ere bai dela 10. Eta beste baldintza batzuk izango ziren, hori, VDD 300. Hau da, ezaugarri horrietan ematen dizkigute aplikazio batzuendako datu horiekin aukeratu ezakegun transistore MOSFET egokiena. Vale? Eta, bueno, igual utziko dugu. Gaurkoz, neko rollo jarri.